Egunon lagunok, ni Ino Balparsoro naiz, Arrasateko alkatea izandakoa eta orain bilkidea. Nere udalgintza, herrigintza ibilbide luzaroan garbi konturatu nintzen ezinbestekoa zala herritarren atxikimendu eta identifikazioa proiektuak eraginkor izateko, aurrera eramateko. Zentzu horretan pentsatzen dut Euskal Herria herri aske, justu, feminista, euskaldun, helburu dugunok ezinbestean antolatu eta eratu behar dugula komunidade sendo bat EH Bilduren proiektuari gure babesa eta bultzada emateko. Horregaitik eskaera bat, batu zaitez, izan bilkide.